Kaixo sexy kuadrilla, zer moduz zaudete, mentxe gaude beste igande batez, gure etxean, gure kanalean, Arkakusoren kanalean, ez zaudela arpidetuta, zeren zain zaude. Venga, 3 segundu, itxarongo ditut eta hor azpian duzuen botoia txakatu. Gutxi barru, egun bideo igoko ditudala kanalera, osea, egun garren bideoa. Egun bideo bapatean ez, kostatu zait, hainbeste bideo igotzea. Baina fijatzen bazarete, dagoeneko nik uste dut 93 bideo izango ditudala igota, honekin akaso 94, enago ziur. Baina ez dakit zer egin, egun garren bideo horretarako, beraz, asko eskertuko dizuet, ideiak ematen badizkidazue, badakizuen nirekin, nire sare sozialetan, Arkakuso, Instagramen, TikToken, Twitterren, Mastodonten, guztietan. Osea, bilatu Arkakuso eta hortxe izango nauzue, edo bestela hemen iruzkinetan bazuen ideiak utzi. Datorren astean, gau beltza izango dugu, beste batzuk akaso hildakoen gaua, edo batean hildakoen eguna ospatuko duzu, edo akaso Halloween. Ez naiz horrelako eguna ospatzeko, baina egia da, hemen Iruñerrian behintzat, badugula gozo berezi bat, ezakit zuen herrietan edo zuen inguruetan badagoen alako gozorik, gurean deitzen da Huesikos de Santo, eta da olako mazapan ore bat, eta dago, nik ospatzen ez dudan arren, nanator zuei liburu komendio bat egitera. Egun hauetarako oso gomendagarria, ze, beldurra ez duen baten, baina misterioz betetako liburu bat da. Martin eta Urrezko Raziaren misterioa du izena, eta Elkar argitaletxeak argitaratutako trilogia baten lehenengo liburua daukagu. 182 orrialde ditu, oso azkar irakurtzen da, berez nerabei zuzenduta baldin badago, tita irakurtzen da, nik egun batean irakurri nuen, eta gomendatzen dizuet, baldin baduz kurlearen blokeoa nuen, eta aizue, berraktibatzeko balio izan zidan. Trilogia honen egilea Manzai Gaztainaga sagartzazu da, eta lehen Wikipedia begiratzen egon naiz, eta eske, emakume hau da, megapolifazetika, maravilla, me encanta. Nik alardea telesailean ezagutu nuen, baina oie, badu kriston ibilbidea, eta bere ibilbidean hon hasi zen, Euskal Herrian, ez? Itxasoaren bestaldean, Ekuadorren, Guayaquilen hain zuzen. Eta gero txikia zenean, gurasoekin ona etorri zen, Euskal Herrira, eta maravilla zebera da. Musikaria, abeslaria, aktorea, eta antzerki zuzendaria. Eta orain, idazlea ere. Hainbat telesai eta saioetan agertu da, adibidez Goenkale, Itxaso, Alardea, eta gero saioetan adibidez Irutxulo, Bikingak, eta hori. Liburura bueltatuta, aipatu beharra dut lehen esan dudan bezala, egun batean irakurri nuela, nahiko erraz irakurtzen da, hori bai nerabei zuzenduta dagoen liburu bat da, nik 3., 4. mailakoei bidaliko nieke liburu hau. Beti esan ohi da gure kulturan ez mitologia dela superpolita, lamiak dira super ederrak, beste mitologiako izakiak dira fantasia bat. Hemen fantasia izaten jarraituko dute, baina kaso ez da inpolita kontatu diguten guztia. Portada irakurtzen badugu hala dio liburuak. Eleberri hau ez da itain bat. Bertan ez dute lekurik ez lehamina ederrek, ez da gentilki jatorrek ere. Historia hau pasabide ezkutuz, astikeriaz eta mamoz beterik dago. Beraz, liburua irakurtzera ausartuz gero, Martina eta bere lagun berrien konplize bihurtuko zarete. Eta klaro, galdetuko duzue, nor demontre da Martina? Zango da edo Martin edo Martina. Zer da? Martina. Liburu honen protagonista. De hecho, liburu hasieran aipatzen da nola bere artea garatzen jartzen den, eta hori dela eta zigortu egiten dute, eta oporrak nora pasatzera joaten da? Aiton Amonen etxera. Eta non bizira dira Aiton Amonak? Aintzinako gaztelu batean. Eta gaztelu horrek baditu hor gordeta misterioak. Nik ezin dizuet gehiago kontatu. Hobe duzue, zuek liburua erostea, baldin baduzue inguruan nerar beren bat, izan daiteke aitzaki ederra horrela zuek ere ikusteko, eta nerabeak baldin bazerete, irakur. Nik uste dut Durangoko azokan izango dela must
bat, salduko dela desente. Oso interesgarria iruditu zait eta oso polita nola dagoen kontatua, bereziki Martinaren pertsonaia asko gustatu zait. Nola egiten dit aitona amonak bizi diren gaztelua dagoen herriak, lagun berriak, eta nola ere daude pixkat adin tarte ezberdinak, eta beti ere ze polita denez nerabezaroan hartzear daudenak oraindikan barneko aurro hori nola baita esatearren ez galtzea, ez? Eta nik uste dut hori ere erakusten digula bai guri eta baita liburuko beste pertsonai batzuei. Eta esan behar dut, ni desiatzen nagoela hurrengo liburua irakurtzeko. Bide batez, aipatu behar dut, mila esker Amantzai eta mila esker Nerea liburua bidaltzeagatik, desiatzen nago hurrengo liburua irakurtzeko eta jakiteko zer gertatu den. Hor utziko dut, irakurri, nik uste dut horrelako liburu gehiago behar ditugula. Misteriozko liburuak gazte nerabeei zuzendutakoak eta garrantzitsuena. Euskaraz eta euskaratik sortua. Izan behar ditugu itzulpenak, bai, baina baita ere gure hizkuntzan sortutako jatorriz liburuak ere. Beraz, aukera bat da, hildakoen gauan, gau beltzean, entretenituta izateko. Eta, ojo, hau, agian izaki mitologikoren bat agertzen zaizu etxean. Eta ekipo badakizue igandero bezala, hementxe izango nauzuela, gogoratu egungarren bideoat zer egin dezakedan ideiak ematea hemen iruzkinetan utziz, eta sare sozialetan ikusiko dugu elkar, eta gutxi barru, akaso bloga berraktibatu beharko nuke. Zer diozue? Datorren igandera arte, aio! Scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.